Ezagutzen duzu ETB-n egin den telesail arrakastatsuena? Tori Goenkaleren inguruko 8 datu. Goenkale Pausokak ETB-rako ekoitzitako soap opera edo telenovela izan zen. Bertan Arralde izeneko herri bateko gertakaria kontatzen ziren. Euskal Herrian egin den telesail luzeena da. 1984an hasi eta 22 denboraldiz 3708 atal emititu ziren. Powercom telesail galestarra izan zen Goenkale sortzeko eredu. Telesail horrek 1974tik gaur egunera arte jarraitzen du emisioan. Euskal Kostaldeko fikziozko herri arrantzale txiki bat zen Arralde. Bertan kokatzen ziren Lasatarren Boga taberna, Kofradia edo Madarea da ontziola. Platoak Miramonen zeuden eta kanpoalde gehienak Orio eta Tolosan grabatu ziren. Lehen 5 denboraldietan bataz beste 100.000 ikusle eta 110%tik gorako audientziak izan ostean ikusleak galtzen joan zen. 2015ean emisioa etetean 12.000 ikusle zituen bataz beste. 400 gora aktore pasa ziren bertatik, besteak beste, Kontxu Odriozola, Iñaki Beraetxe eta Itziar Ituño. Iñaki Perurenak egin zituen denboraldi gehien, 22. Goenkaleko zenbait pertsonairekin hasi berriak izeneko spin-off bat egin zuten 2001ean. Donostiara ikastera edo lanera joan ziren zenbait ikasleren goraberak kontatu ziren bertan. Hainbat kameo izan zituen bere historia luzean. Carlos Arguiñano, Edurne Pasaban, Mikel Goñi edo eta Zea Maiz eta Gozategi taldeak besteak beste.